Dinosaurio motak. Dinosaurio mota asko daude, baina klasean landutakoa birgogoratuko ditugu. Triceratopsekin 1 metroko altura eta 9 metroko luzera eta 7 tona pisatzen zuen. Belarjalea zen eta Kretaziko garaiko basoetan bizi zen. Velociraptor 1,5 metroko altuera, 2 metroko luzera, 15 kilo pisatzen zuen. Kretaziko garaiak zen, haragijalea zen eta basoetan bizi zen. Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex 5 metroko altuera zuen, 12 metroko luzera zuen, eta 7 tona pisatzen zuen, eta Kretaziko garaikoa zen, eta haragijalea zen, eta basoetan bizi zen. Stegosaurus dinosauroak 4 metroko altuera, 9 metroko luzera eta 20 tona pisatzen zuen. Jurasiko garaia bizi zen. Belarjalea zenez basoetan bizitzea gustatzen zitzaion. Gallimimus dinosauroak 2 metroko altuera, 6 metroko luzera eta 200 kilo pisatzen zuen. Leku horretan bizi zen. Odojalea zen eta Kretaziko garaikoa zen. Brachiosaurus belarjalea dinosauro hau basoetan bizi zen. 25 metroko altuera, 12 metroko luzera eta 40 tonako pisua zuen. Jurasiko garaikoa zen. Pterodaktiloa 1,5 metro neurtzen zuen, 50 kilo pisatzen zuen. Jurasiko garaiakoa zen, abietan bizi zen, eta haragijalea zen. Ankylosaurus basoetan bizi zen. Dinosauro hau belarjalea zen. 2 metroko
altuera 9 metroko, luzera eta 6 tona pisua zuen. Kretazeo garaian bizi zen. Dilophosaurus dinosauro honek 2 metroko altuera eta 6 metroko luzera 500 kilo pisatzen zuen eta basoetan bizi zen eta haragi jalea zen eta Triasiko eta Jurasiko garaietan bizi zen. Carnotaurus 4 metroko altuera, 8 metroko luzera eta 2 tona pisatzen zuen haragi jalea zen, Kretaziko garaia zen, basoetan bizi zen. Gigantosaurus 12 metroko altuera, 12 metroko luzera eta 12 tona pisatzen zuen basoetan bizi zen eta haragi jalea zen. Kretaziko garaikoa zen. Mosasauroa uretan bizi zen. Dinosaurio honek 6 metroko altuera, 17 metroko luzera eta 30 tona pisatzen zuen. Kretaziko garaia zen eta haragi jalea zen. Pachycephalosaurus dinosauro honek 2 metroko altuera, 4 metroko luzera eta 2 tona pisatzen zuen. Oro jalea zen eta basoetan bizi izan zen. Kretazeo garaikoa zen. Parasaurolophus dinosauro honek 3 metroko altuera, 9 metroko luzera eta 2 tona pisatzen zuen. Kretaziko garaia bizi izan zen. Belar jalea zen. Urmaelak eta errekak zituzten basoetan bizi zen. Apatosaurus dinosaurio belarjalea zen. Jurasiko garaikoa zen eta zelai inguruetan bizi izan zen. 4 metroko altuera, 2 metroko luzera eta 30 tona pisatzen zuen. Espero dugu gustatu izana.